pixka bat itxaron, zelaian dauen jokalariekin moldatu, posible dan jarraitzea, mentalidadati batez ere ez, erasoko mentalidadetik zu indiano sartu zunean, ja, defensako mentalidadea sartzen duzu, eta jendeak aurrera baino gehiago atzera egiten du, eta orduan ja terreno asko ematen dio, aurrera aurkariari, ez, eta hori gertatzen ari da. Galder Zerrajeria baloiarekin, indiano bere aurrean azkenean erdiratu egin du baloia gora, Dituro atezaina nagusi. Buruaren gainetik kendu dio baloia Urko berari. Diturok luze atera du hor da Oskar Martínez, Etxebarriak buruz bere atezainari, Villanuebari. Eta oin Oskar Martínez ikusten duen horretan, igual aproposagoa da Oskar Martínez goian jokatzeko, Jeni jokatzeko baina. O Jeni jokatzea baina. Jeni egalera. Bai, egalera, pixka bat atzerago, nahi zuna ez, Jeni ez dauka. Ara, aukera Urko, Jokozkampo Urko bera, Marrazainak banderatxo altxatu du, baliori gabe utzi du jokaldia. Euskal lenguarekin jarraitu ez, Oskar Martínezek askozen mobilidade gehiago dauka, eta Jeni baino, eta irutze zaitor borroka egiteko bi zentralekin berak bakarrik alegindu behar duela horretan, ez, eta aproposagoa dela. Ez da aukera bada, Esparza sartzea, Salcedoren ondoan, edo o Salcedo pixka bate gal batera atera, Jeni kendu, Oskar Martínezen jokatu, ez dakit, gauza asko egite badao, baina behar duna da, bisitasuna, benetan saila da. Bigarren usatian, talde bat gutxiokin helditzen da talde horri eskatzea, baina hortik jokatu behar du gehiago, ez? Gogoratu aulkian Alabesek dituen jokalariak, Montero ordezko atezaina, kontuz Igor Martínez arean sartu da, azken unean kendu dio Morcillok, eta kornerera botadu atzelariak. Lekuz kanpo harrapatu du Morcillo, urruntzerakoan ere eskubiakin eta Oker, eta irutzeit horre, gero reakzio ona, askar, ondo junda, tapatu eta lurrera ondo. Eskuak hartuz, baina baloia ikutuz. Esan behar nuen, Montero ordezko altezaina, Calderon, Esparza eta Casas. Lehenengo zatean egin jokaldi berdin egingo dute, bat ematerako da hor tartetik, zuloa egingo du, eta zulo horretara. Hala, nahaztu. Zerbait egin nahi zuten bai. Bai, Joseba? Ez, zuloa berak egin duela. Gauzatxo bat komentatu nahi nizuen, partido aurrera doa eta hasieran esateko anitzen, baina Urko bera ipatu dugu, gaurkoan puntan jokatzen ari dela, albiste makurra badu. Hor da Urko bera, jan egin zaio, ez? Ba, aukera oso ona, partidako aukerarik onena izan du etxeko taldeak, Igor Martínezek errematea egiteko aukera paregabea izan duelako. Denak zai geratu dira, epaiari begira, Marrazainari begira, ea baloi hori kanpora joan den. Zuzenean, ez iruditzen baloi oso atera denik, Aukera oso ona. Bai, goleko aukera izan da, aukereik onena. Baloi luzea orain, ez da iritsiko, bateko sakea izango da, Joseba. Bai, albiste makurra baduela Luis de la Fuentek pasaden astetik, lehen esan dugu porteroa edo atezaina ere min hartuta dela aspaldian, baina lehengo astean gaztemailan, juveniletan, Guillermo Fernández, Real Unioni gola sartu zion 17 urteko gazteak min hartu zuen Osasuna eta Atletiken aurkako partiduan, eta denboraldi guztian ziurrenik ezingo du jolastu. Beraz, aurrek alderako beste burueustetxo bat Luis de la Fuenteren taldearentzat. Baita ere gogoratu, Atletikek galdu egin zuela Osasunaren aurka, hori dela eta Reala dela une hauetan, juveniletan lidertzan dagoen taldea. Eta errepikamenean ikusi dugu, ematen du, ez duela marra guztiz gainditu, eta erdirak eta ondo egina izan dela, ondo kasu horretan Marrazaina. Jarraitzen utzi du, Alabeseko jokalari asko beso altxatuta geratu dira, eta aukera Bilbao Atletikek. Betiko izaten da, beso altxatu, jakin da ez dela atera. Hori jokoz kanpo egin ditzen da, Edo jakin gabe, baina jarraitu txistu entzun artean. Hain jokoz kanpo. Ez du adierazi, ez du Marrazaina banderatxo altxatu, erdirak eta Morcillo katera du buruz, Indiano kurrundu, Oskar Martínez, Jeni, berriro Oskar Martínez, bakarri dago, Oskarriko du beste aldean, berarentza da baloia, ea zer egiten duen Oskarrikok, laguntza gutxi, Indiano iritsi da,
Asean gaizki alboko sakea Atletik egingo du. Txartela. Bi Euskarria, txartela. Quintanillari. Txartel horia ikusi du Quintanillak. Galder Zerrajeriak ere lehen ikusi du. Biak daude txartel horiarekin beraz.